Kaixo, goazen ikustea nola ebazten diren lehenengo mailako ekuazioak. Lehenengo mailako ekuazioek soluzio bakarra dute edo ez dute izaten. Orduan, hortarako pauso hauek jarraituko ditugu. Lehenengo parentesiak ezabatu behar ditugu, gero izendatzaileak. Hirugarren pausoa, isa dituzten gaiak atal batera eraman behar ditugu eta isa ez dituztenak beste aldera. Isa isolatzen dugu eta azkeneko pausoa da soluzioa sinplifikatu egiten da. Orduan, hau da ebaztea. Lehenengo pauso honetan ez dugu ez parentesiarik eta ez izendatzailearik ikusiko. Hasiko gera hemendik aurrera, hirugarren pauso honetatik aurrera. Eta gehiago hurrengo bideotan sakonduko dugu gehiago. Eta hasi aurretik hau jakin behar duzute. 3 gehi 2, biak batutzen ari direla. Biak dira batugaiak. Biderketan, biderkagaiak direnez, biak bidertzen ari dira. Kasu honetan, kenketa batean, 4 batutzen ari da eta 2 kentzen. Eta zatiketa batean, zenbakitzailea bidertzen ari da eta izendatzailea zatitzen. Orduan, hau oso importantea da, jakin behar dugulako bakoitza ze ari den egiten, ze ekuazio baten atal batetik bestera pasatzeko kontrako eragiketa jarri behar diogulako. Orduan, has gaitezen lehenengoarekin. Hau, isa gehi bat, berdin isa. Orduan, zer egiten da? Egiten dena da, isa dituztenak alde batera eraman eta besteak bestera. Orduan, eramango ditugu denak ezkerretara. Orduan, isa ezkerrean dago, uzten dugu ezkerrean, hau pasatuko dugu eskubitik, hau da eskubia, eskubitik ezkerrera. Ze ari da egiten? Ez badago ezer, batutzen. Bestaldera, kentzen. Berdin, eta hau batutzen ari dena beste aldera kentzen. Kentzen, kontrako eragiketa. Isa ken isa, nik egiten dut horrela. Bat ken bat, berdin minus bat. Zenbat da bat ken bat? 0. 0 bider isa, 0. Orduan, gelditu naiz isarik gabe. Honek esan nahi du ez dagoela soluziorik. Orduan, ekuazio honek ez du soluziorik. Logikoa da. Nik zenbaki bat gehi bat ezin da izan zenbaki berdina. 5 gehi bat, 6, 10 gehi bat, 11, ezin da izan 10 gehi bat berriro 10. Orduan, ekuazio honek ez du soluziorik. Goazen bigarrenarekin. Isa ken 3 berdin 7. Has gaitezen. Isa dituztenak alde batera, atal batera. Utziko dugu ezkerrean, ezta? Hau da, banatzen duena. Orduan, ezkerrean utziko dugu isa, ze honek ez du isa, eta honek ez. Orduan, horiek hara eramango ditugu. Orduan, isa berdin, lehenago kopiatzen dugu dagoena, 7 dela. Eta gero pasatzen dena. Ze ari da egiten? Kentzen, beste aldera batutzen. Orduan, isa berdin, 7 gehi 3, 10. Orduan, hemen soluzioa izango litzake 10. Goazen ikustea betetzen den edo ez. 10, ken 3, 7 betetzen da. Orduan, soluzio bat badu ekuazio honek. Goazen ikustea hurrengo honek. 5 isa, ken 2, berdin 13. Isa dutenak alde batera, kasu honetan ezkerrera utziko dugu, 5 isa. Eta besteak eramango ditugu eskubira. Lehenengo kopiatzen dugu dagoena, 13a. Eta gero pasatzen dena. Kentzen ari dena, bestaldera batutzen. Orduan, 5 isa izango da zenbat? 13 gehi 2, 15. Orain, batuketak eta kenketak egin ondoren, isa isolatu. Orduan, isa isolatzeko beti zer dago, 5a. Zer da egiten 5? Bidertzen. Goazen zate hemen, puntu bat dagoela, nahiz eta ez jarri. Orduan, bidertzen dagoena, beste aldera zatitzen. Isa berdin, 15, eta pasatzen da, zatitzen bera, 5. Orduan, azkeneko pausoa da isolatu, eta gero, sinplifikatzea. 15, zati 5, 3. Goazen ikustea ondo egin dugun, isa berdin 3 den edo ez den. Jarriko dugu. Isaren ordez, 3. 5 bider 3, ken 2 berdin. 13. 5 bider 3, 15. Ken 2, 13. Zuzena da, ezta? 13, berdin, 13. Orduan, hau da, ekuazioaren soluzioa. Hurrengoa. 6 ken ixa berdin 8. Hemen bi aukera ditugu. Ixa eskubira eramatea, edo ixa ezkerrean uztea. Nik utziko dut nahita ezkerrean, zailagoa da, kasu honetan, ezkerrean uztea, baina zuek ikusteko, eskubira eramaten badugu errezagoa da? Orduan, goazen ikustea ezkerrean gelditzen bada. Orduan, ezkerrean gelditzen baldin bada, kentzen ari dena mantendu behar da, kentzen? Minus ixa, mantendu behar da. Eta orduan besteak eraman behar ditugu beste aldera. 8 eskubian dago, mantentzen da, ez zaio ezer aldatzen. Hau aldatzen da, ezta? Ezkerretik eskubira. Orduan ikurra ere aldatu behar da, egiten ari dena. Zer ari da egiten? Batutzen. Beste aldera, kentzen. Orduan, minus ixa berdin, 8 ken 6, 2. Eta orduan hemen dugu arazoa, ze ixa ez dugu isolatuta oraindik. Orduan, hemen bi bide daude egiteko baita ere. Eman dezakegu minus hau eskubira, eta soluzioa izango litzake. Zergatik egiten da hori? Hemen ez dago zenbakirik, ez da? Zein da ez badago zenbakia? Bat. Orduan jarri dezakegu horrela. Orduan, bidertzen ari dena, beste aldera zatitzen. Ixa berdin, bi zati minus bat. Zenbat da bi zati minus bat? Minus bi. Orduan, emaitza hau da, orduan, egin dezakeguna da, hemendik zuzenean honea pasa, kentzen ari dena, minus hau beste alde pasa. Hori egin daiteke. Eta beste aukera zen, ixa hau ez isolatzea ezkerrean, baizik eskubian, guk nahi dugun lekuan, nahi dugun atalean isolatu dezakegulako. Orduan, utziko dugu ezkerrekoak ixarik gabekoentzat. 6, kopiatuko lehenengo, 8 ezkerrera eramango dut, gehi batutzen ari dena kentzen, berdin, eta ixa kentzen ari dena batutzen. Orduan, 6 ken 8, minus 2. Ikusten duzue, ateratzen dela berdina? Ixa minus 2 da, hau da, minus 2 ixa da, gauza bera da? Ekuazio hontan minus 2. Goazen ikustea ondo egin dugun, eta hortarako jarriko dugu ixaen ordez minus 2. Minus delako jarri behar dugu parentesi barruan. 6 ken minus 2. Orduan, ken minus nola jartzen da? Gehi. Orduan da, 6 gehi 2, zortzi. 6 gehi 2, zortzi. Orduan, soluzioa da. Goazen ikustea hurrengoa. Kasu honetan azkena. 2 ixa, ken 3, berdin, 4 ixa, ken 7. Erabaki behar dugu nora isolatu, ixak ezkerrera edo eskubira. Egingo duguna ezkerrera. Eskubira errezagoa da, baina kasu honetan ezkerrera egingo dut. Gehienak ezkerreta egiten dezutelako askotan. Orduan, automatikoki egiten dezute. Orduan, jarriko lehenengo bi ixa. Hau ezkerretan. Aldatu gabe ezer. Honek ez du ixa, horrek eskubira joango da. Honek ixa du, ezkerrera eraman behar dugu. Zer ari da egiten? Batutzen, beste aldera kentzen. Hori da, berdin. Ja, ezkerreta eraman ditut, ixa dituztea. Orain, goazen jartzea lehenengo dagoena. Hau dela, minus 7. Eta gero pasatzen dena, hemen daude, ezta? Hau da pasatzen dena. Berdintzaren ezkerrean delako. Batzuk egiten ez dute marra bat buruz, ikusteko ezkerretik eskubira joango dela. Ezkerretik hara joan behar du. Orduan, zer ari da egiten? Kentzen. Beste aldera, batutzen. Gehi hiru. Bueno, banan dezakegu. Bi ken lau, egingo dugu, parentesi artean. Bi ken lau, ixa, berdin. Eta hau zenbat da? Minus 7 gehi hiru. Ikurrak aurkako dutelako, egin behar da diferentzia. Lau. Minusaren alde. Minus lau. Orduan, hurrengoa, bi ken lau, minus bi, ixa, berdin, minus lau. Bueno, oain hau bestela pasa behar da. Kontuz, ez da kentzen ari dena batutzen. Ze hemen erdian bider dago. Orduan, biak ari dira bidertzen. Kontuz azkeneko pauso hontan? Isolatu hontan, beti da zatitzen pasa behar da, gehienetan behintzat. Orduan, bidertzen ari dena, zatitzen. Jarriko dugu ixa berdin, lehenengo dagoena, minus lau, eta gero pasatzen dena, minus bi. Orduan, minus lau zati minus bi, biak minus dutelako, emaitza da plus bi. Goazen ikustea soluzioa baden edo ez den. Bi jarriko dut, pixaren ordez. 2 bider 2, ken 3 berdin, 4 bider 2, ken 7. 2 bider 2, 4, ken 3, eta 4 bider 2, 8, ken 7, hau da bat, eta hau da bat. Eta orduan, hau ez, soluzioa izango litzake. Orduan, orain, hasi beharko dugu beste ekuazio batzuk parentesiakin eta zilindra. Beste bat arte, agur!